Hola, egunon, ni Aitor Azpeo Jaguren naiz, eta Arizmendi ikastolaren egiten du, konkretuki lanbide heziketako eraikuntzako atalean. Naiz, aurten ere, laugarren aldi antolatu ditugu eraikuntzako jardunaldiak. 21. mendeko etxe bizitza eta konkretuki aurten landuko edo jorratuko dugun gaia izango da aurrefabrikazioa. Aipatzea aurrefabrikazioa da lekuz kanpo, amaierako lekutik kanpo egiten diren elementuak lantegi baten modu industrialean eta seriean egitea da, eta gero obran azken amaierako tokian muntaketa lanak egiten dira. Gai honetaz hitz egiterakoan jende guztiak uste du aurrefabrikazioa dela elementu bat nahiko konnotatiboa edo beste modu baten esan dela elementu bat larritasun batetik irtetzeko erabiltzen dena. Baina guk jardunaldi honekin nahi duguna da pizkat ikusi hortik haratago doala. Guzti hau esan da, aurten ere lau aditu edukiko ditugu eta gai desberdinak jorratuko dituzte. Lehenik eta behin hasieran egongo da Esteban Goitia, eta honek egurrarekin zen motatako aurrefabrikazioak egiten diren azalduko digu. Hau aipatzea egurrari inportantzia ematea nahi diogula, azken urteetan bezala. Eta hitzaldi honen ondoren, etorriko zaigu hitz egitera Imanol Agirre, LKS-ko aditua da hau, eta Imanol Agirrek hitz egingo digu egitura harinak altzairuan, eta bere aurrefabrikazioa. Bi hitzaldi hauek entzun da gero atzenedaldia egongo da, eta atzenedaldira joan aurretik ekokale lehiaketaren sari banaketa egongo da. Dakizuen bezala aurten, bigarren aldiz antolatu ditugu ekokaleak izeneko lehiaketa, eta ikasleak, Espainia osoko ikasleek erronka bezala eduki dute paperontzi bat diseinatzea. Aurreko urtean 23 lan eduki genituen, eta aurten hirukoiztu egin da partaidetza, eta hortan oso pozik gaude partaidetza horrekin. Eta ikusita partaidetza oso ondi izen dela, pentsatu genuen Espainia guztiko ikasleak, altzutenak bintzat hona ekartzea, eta aurreko egunean topagune bat egitea. Bakoitza bere esperientziak eta bere ikasketa azaltzea eta euren arteko harremanak sendotzea. Eta horretarako, Arrasatetik Bilbo aldenun zabiatuko gara bidai kultural bat egitera ikusteko Bilbo eta industria eremuak. Oso interesgarri iruditzen zaigulako, gure arlorako, ikasleentzat. Behin hori azalduta gero, jardunaldien bigarren zatiarekin jarraituko genuke, eta horra, bigarren zati honetan lehenengo hitzaldi emango duena bizizatik etorritako arduradun bat izango da, konkretuki Nerea Morgado. Eta berak hitz egingo du Gasteizen egindako etxebizitza batzuk, etxebizitza hauek babes ofizialekoak dira, eta aurrefabrikazioa eginda daude. Oker ez banago, dira Espainian lehendabizi egin diren etxebizitza guztiz aurrefabrikatuak. Eta bebai azalduko du beste proiektu bat Arrasaterako dutena, konkretuki ere aurrefabrikazioarekin lotua. Behin Nerea Morgadok amaituko duenin hitzaldea, bere ostean etorriko da Naparrutik UPV-ko EHU-ko irakasle bat, oso ona bere arloan, arkitekto bezala oso ondo funtzionatzen duena eta arrakasta oso ona dukana, eta bere izena da Rufino Hernández. Jente askorentzat igual oso ezagunez da izango, baina gu bere eraikin bat oso gertu daukagu, eta hori da Arantzezuko seminarioa egin duen pertsona, rehabilitazioa, aldaketa egin duen pertsona. Eta aipatzea da estatu mailan obra asko ditu, eta baita atzerrian ere. Eta hone bere praktikotasuna eta teoriak eta baita eramangarritasuna azalduko du aurrefabrikazioarekin lotu. Aipatu dudan bezala laugarren islaria Rufino Hernández izango da, eta behin honek amaituta gero guzti hori janzteko eta atontzeko edukiko dugu mahai inguru bat. Juan Antonio Urdangarin, Arrasateko hirigintzako arduradunak pizka bat antolatuta. Eta oso interesgarri izango da, lau adituak
Juan Antonio eta partaide guztiek egindako galderekin edukiko dugun informazioa. Amaitzeko eta ahaztu aurretik ez aipatzea, jardunaldien egon izango dela apirilako 30, ostirala, beratziretatik ordubiak ingurura arte. Ahaztu egin zaidala aipatzea, aurten leku aldaketa bat edukiko dugu. Kulturraten izan beharrean, aurten polo garaian izango da, hango aretoan. Besterik gabe ikusiko garelakoan, ondo izan eta gur.